bazen behin Ainhoa Ulloa, 6 txitoarekin bizi zen. Lasai txitua! Janari bila Ainhoa! Paria legal! Baina guztion banatu nire 6 txito batea. Eta laguntza eskatu zion bere laguneri. Itxaren nahi badut. Lagunduko dirazu hau landatzen. Ez da pensatu hori oso nekatuta nago. Eta zu lagunduko dirazu. Buf, ez. Zu ez. Zu nik ez. Bai nekatuko naiz. Eta Oiarra bakarrik landatu zuen garia. Hemen landatuko dut. Garia hasi zen. Hala, landare hasi da. Lagunduko dirazuela eramaten. Ez! Eta Oioak bakarrik errotara eraman zuen. Hartuko dut eta errotara noan ni bakarrik. Errotaria lagunduko dirazu hau irina egiten. Bai. Eskerrik asko agur. Eta irinarekin bizkotxoa egin zuen. Zer bizkotxo goxoa egin dudan. Emango dirazu bizkoa? Ez da pentsatu ere, dirazuela ondo hau nire 6 txitoentza da. Tori txitoak